Bermeoko udalaren musika eskolako kankinkabara txistu taldeak kontzertua eskainiko du urtero bezala. Hori bai, egungo egoera kontutan hartuz, aurtengo saioa modu telematikoan eskainiko da. Horretarako musika eskolak YouTube plataforman duen kanala erabiliko da eta Bermeoko udalaren sare sozialen bidez ere ikusi ahal izango da. Aurtengo kontzertua Elkanorekin batera munduari bira eman zioten 7 bermeotarrei eskainiko zaie. Haiei omenaldia egiteko 16. mendean entzuten zen euskal musika joko da. Hainbat gonbidatu berezi ere egongo dira. Besteak beste, Alkartasuna dantza taldea, Txakuntxo txalapartariak, J.R. Duque, Mari Carmen Rubio, Antero eta musika eskolako irakasleak Julen Anuño eta Esteban Balkartzel. 11 kantuz osatutako errepertorioa 4 zatitan banatuko da eta egun hauek aukeratu dira saioak plataforma digitalera igotzeko. Ekainaren 19an, barikuan lehenengo zatia. Ekainaren 22an, astelenean, bigarren zatia. Ekainaren 24an, eguaztenean, hirugarren zatia eta ekainaren 26an, barikuan azken zatia. Bermeoko udalak herritarrak gonbidatzen ditu kontzertu berezia hau entzun eta disfrutatzera.